Bai, hasieratik gauzak zailagoak jarri dira, baldintzak pixkat zailagoak, oportunitate igual gutxiago egon dire gaur goizean. Aurkitu behar ziren, presentzia handia eduki behar zen line-upean, eta bueno, bai, saiatu naiz, banekien azkeneko segundura arte zer ez dela bukatu, eta kostatu zait bi maniobrako olatuak aurkitzea. Zeren maniobra bakoitzean, bakarrean, eman didate 4:33, kasi 5 eskorrak, beraz hori oso gauza ona da. Gauza da, olatu berberan bi aurkitzea, eta hori zen nire atzoko helburua, gaurkoa ere, eta bueno, ezin da izan. Baina asko ikasi dut, kasu honetatik, eta bueno, munduko hoberenekoekin egon naiz zuretan, beraz hor dago, ez, maila. Hori da, azken bidean, eguneko lehenengo txanda tokatu diatzu, eta gainera aurkari gorrean. Bai, kasu honetan, banekien horrela izango zela, eta nire buruan bi olatu honetan egon nahi nuen, eta bueno, bilatzen ezin izan dut kalitatezko olatu horiek aurkitu. Bizkarrez baita olatu desberdinak behar dira, besteengan pixkat frontside zijoaztela eskubi honetan. Eta bueno, hor egon naiz. Hor egon da batalla eta hurrengora arte gauza onak hartu, besteak utzi eta segitu. Hori da, eta azkenean, 30 minutu izatea eta urteko lehenen txapelketa izatea, baita zailtasunak ez gehitzen ditu, baina oso pozik egin dudanagatik eta inoiz gelditu gabe. De la Academia Galega, my surf coach, the backside, la respuesta atrás de Vasco Ribeiro, pasando esa primera sección con mucha velocidad, fijaos la velocidad, color blanco, Andy Krieger, vamos a ver, muy buen primer giro, sí señor, buena recepción también, lástima, un 8 con punto, un 7.90 a 3 surfistas, a coger 3 olas consecutivas. Andy Krieger, que yo creo que va a intentar rascar el máximo de esta ola. Ahí está, buen giro, sí señor. Y ese foam climb para finalizar. Atrás, la última oportunidad para Andy Krieger, buen giro de espaldas. Menos de 10 segundos, vamos con la cuenta atrás, espabila. 5, 4, 3, 2, 1. Sí señor, buena cuenta atrás, estás contratado. 5, 4, 3, 2, 1. No te falta presentar a uno de los mejores surfistas que ha dado el continente europeo. Hasta el año pasado en el WCT, esperemos verle pronto otra vez ahí arriba.